gaur erakutsi nahi dizuegu Fagardoa nola egiten dan, o nola egiten zan garai batean. Jendeak nunbait atzeatuta dauke, nunbait gutxi egin dauan basarretan, eta aztuta, jendeai erakutsi egin nahi diote. Ikusten dezuen bezala, barrikak, tresna guztik, aurre jarrita daude, lanean tresnak nola egiten dien, batzuek, beste batzuk zaharroa egiten, txakolinare bai, mahatza ekarri dute, jendea, begira dago, isil-isilik, nunbait ez baitaki ez zaharroa nola egiten dan, o txakolina, dena arretaz, begira jarrita daude danak. Matxa botatzen nahi die, gero zukutu egingo du. Hauzi edo ez dakit nola esan. Ni neoni ere atzeatuta, baina pixkat zaharroa nola egiten dan. Zaharroa hasi die egiten, azpin igusten dezu, txarra nola eroritzen dan, zendei probatzeko maten dibe. Hortik asko eaten donak, ez du izango purga beharrik. Oso, ona izaten da hori estomagoti libratzeko. Beharko libratu. Jendea eske batek, bestek, eta badakizu. Ontzi ere, txikie, gutxi ematen du. Barrikak ere, beida nola egiten dituzten, orandik badaude dakien gizonak. Tresnak, celebrek, inork ez ditu zautzen hemenoik. Zahar batzuk, obestek, baina gainean zen inork ez. Tresna horiek beren itzenak danak badauzkea. Garbi esan da, nine honi ere ahaztutan hau. Ahaztutan hau denak. Zei izen duen, zerbait esango nuke, baino urruti xamar dauzkenik, da ez ditziet tankerik ematen zer dien. Euskal Herrin garai bateko zei eusten handi, jendea. Eutsi itzein duen. Ez da galduko hau, gazteke arretaz begira danak. Zerbait ikesi, okogoan hartu nahien. Thank you.
zenbakia aterako da hemen bai hortan. Gero beste antara, hortik ia etorriko da, bakoitzak bere puntuak eta hauzak nola joango diran, hortik adierazuko dute.